Ongi etorri, eskolan hasi zara eta zure haurrak euskara ikasiko du. Zorionak! Eskola bidaide izanen duzu prozesu honetan. Haurrak euskaraz ikasten du, baina ze toki betetzen du hizkuntzak haurraren bizitzan ikasgelatik kanpo. Kalean, parkean eta pantailetan, gaztelaniak eta beste hizkuntza hegemonikoek erabateko presentzia dute. Eta euskarari bere tokia ematen ez badiogu, guztiz nagusituko dira haurraren bizitzan. Eta haurrak euskaraz ongi eta eroso mintzatzera iristeko, euskaraz egiteko aukerak behar ditu. Aukera asko eta aukera askotarikoak. Etxean eta etxetik kanpo, eskolan eta eskolatik kanpo. Horregatik da garrantzitsua, familiek haurrak hizkuntzarekin duen harremana zaintzea, gurasoak aktiboak izatea euskararen kontuetan. Eta eskolatik kanpo haurrak euskaraz egiten segitzeko aukerak sortzea eta eskaintzea haurrari. Horretarako, aukera ezin hobea dute familiek era.eus webgunean. Informazioa, ideiak eta baliabideak aurkituko baitituztean. Astero, zure intereseko gaien inguruko artikulua izanen duzu. Zure haurrarekin batera gozatzeko jardueren agenda eta egunean egoteko jarrai gaitzazu sare sozialetan. Haurrarekin euskaraz gozatzeko baliabide ugari aurkituko dituzu. Musika eta aplikazioak adinka sailkatua, zinea eta marrazki bizidunak, jolasak, ipuin interaktiboak, Spotify zerrendak. Hurrengo urteetan, bidaide izanen duzu, era.eus.